Eta orain Oriora, guaz, Orioko balearen ibilbidea azaltzeko, daukagu Ainhoa Zumeta, herri eskolako irakasle eta zuzendari da. Beraz, mila esker eta zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, zuzendari hoia. Aurten urte sabatikoa nago. Super pozik. Bueno, hoxe, Ainhoa naiz eta 15. ikasturtea izango litzateke hau nire herrian, ni Oriotarra naiz, eskola publikoan lanean nahola. Gure eskola herrian Hondartza onduan dago, kanpinan atzian. Ikastetxe publiko integratua gea. Gipuzkoan 2 bakarrik gaude, horrelakoak, eta berezitasuna da HH, LH eta DBH-ko ikaslea ditugula gure eskolan, lerro bakarreko eskola da, eta guztira 250 ikasle ditugu. Eskola anitza da. 14 hizkuntza jarri dut, baina gaur gauian esan dut 14, 17 gutxienez guk identifikatuta ditugunak. Hitz egiten dira gure eskolan, gure familietan. Hezkuntza konplexutasun indize ertain altuko eskola da. Honek esan nahi duna da, gure eskolako familia asko zaurgarriak diala, ekonomikoki zailtasunak pasatzen dituztela, migranteak diala asko, eta hezkuntza aldetikan ere muga asko dituzten pertsonak diala. Euskeraz eta gazteleraz komunikatzeko ere zailtasunak dituzte guraso batzuk. Orduan esan dezakegu, historikoki gure eskola izan dela herrira etorri dian familia migranteak jaso dituen eskola, eta eskola segregatua izan da, eta oraindik ere bada. Guk aniztasuna betidanik aberastasun bezala bizi izan dugu, eta oso familiarra izan da gure eskola beti. Azkenean, saiatu gea, leno Mirenek esan du 0 irunez, harrera, goxotasuna, umia hasiera batean jasua da, gorputzetik, hori 16 urte bitarte hortan simbolikoki ere horrela jasoa izan behar du, ez? Eta azkenean gure herrira etortzen danean familia bat, gutxienez gure eskolan goxo sentitu dadila, hartatua sentitu dadila, pixkat hortikan zaintza hori ematen saiatzen gea. Begirada hortatikan lan iten saiatzen gea. Eta esate dugu, gero patioakin ere lanketa handia genuen bere garaian, eta ikaslean lehenengo plaza eskola bat da. Eta gero hor bertako sentitzen baldin bada, pertenentzia sentimentua ondo garatzen baldin badu, aurrena familia bateko kide sentituko da, gero eskola bateko kide, gero herri bateko kide, eta 16 urtekin herritikan beste nunbaitera juten denean bere ikasterakin jarraitzera, mundurako prest bidaltzea da gure helburua. Nire eskolan deskribapen hontan bereziki Ubera Guraso Elkartea ekarri nahi dut, ze da oso guraso elkartea inplikatua. Esan dizuet, familia migrante asko jasotzen ditugula, bertako dian familiak izugarrizko konpentsazio lan egiten dute eta oso empatikoak dira besteekin, eta beste familia guzti hauek ekartzen eta herritar sentiarazten izugarrizko lan egiten dute. Azken 2 urtetan Aixa programa Euskaltegiko 0, Euskera 0, A0 zera bana, eskolara ekarri da, 20 euro simboliko jarri bertzituzten ikasleek eta beste guztia Guraso Elkarteak ordaintzen zieten. Hilero ekintza xumiak iten dira, baina komunitatea garatzeko, lantzeko, elkar ezagutzeko bidea ematen diete familiei. Gauza txikiak, urtebetetzetako mai batzuk daude, urtebetetzako ospakizunak, bertan familiak ospatzeko, baserritar arropak ere maileguan ematen zaizkie familia behar duten guztiei, gero horren argazketan azaltzen dena da eskolako eguna, oso jai multikulturala izan da betidanikan, Guraso Elkartekoak, eta hau topaguneko gidan ere irakurri nunez, komunitatea banan-banan egiten da, joaten dira banan-banan familien gana, zer ekarriko duzu beste, erakartzen saiatzen dira denbora guztian familiak. Hori gure eskolari dagokionez. Eta beste, nik bide batin behar dut, Orioko balearen bidera iristeko, Urretxukoak esan du bezala, eske bestela ez dauka zentzurik. 2010an Orioko kurrikuluma sortu zen, herriko talde bat sortu zen, kezka bat zeukatelako, eta zan 2 urtetik 16ra Orion ikasketak iten dituen pertsona batek zer jakin beharko luke bere herriari buruz,
Baina hori etzan nahi egin aditu batzuekin, baizik eta herritarrek beraiek erabakitzea zertzan ikasi behartzan hori. Bai? Orduan herritar aritu eta adituak banan bilatu genitun eta proposatu genien hau egitea, eta 2014an, hor behian ikusten dian pertsona horiek, aurkezpen egiten nahi dira, oriotarrak ijituak dira, ijitoen akordioa sinatu genuen, eta izan zen alako herritarrok berme bat ematen geniola hau guztiari, eta batez ere gizarte zientziak, euskeran, naturzientzietan, musikan, zer jakin beharko egunek gure herriaz, bai? Kurrikulum bizia zen, eta orduan, 2015-16 ikasturtean, gure eskola komunitateak honekin atxikitzea erabakizun, eta ikasturte hortan, ordu desente pasa genitun, gure programazioetan hori dana txertatzen. Eta orduzkero, hor argazkitan dauden gauza dira, 2016-tikan onuntza, bain ditugun ekintza desberdinak, bai? Martxoan 8an urtero herriko emakumeak omentzen ditugu bertso batekin, herriko plazan jartzen da, eta gero handik astebetera jasotzen dut, eta herriko eskolako sarreran ditugu donak txukun-txukun, ikasleekin bisita gidatuak historikoak iten dira, herrik asko ezagutzeko, herri arrantzale historiko oso zaindua dakau, baina untziolak euki genituen gure herrian, hori armarritan ikusten da, hori gana gure ikasleak jakin dezatela, gero DH lauko ikasleak ere, dirua jasotzeko bidaiarako ere, beti proposamenak iten dizkiogu kurrikuluma lantzeko, egutegi historikoakin izan du dira. Eta honen jarraipena, 2021-2022 ikasturtean izan zen, baleatik baleara jolas zaitia. Hemen ekarri eta le bat, berdina zen horioko kurrikuluma ikastia, baina produktu txukumat ateratzia eta hori herritarrai ematia. Ze horioko kurrikulumak zeukan filosofia zen, herriak eskolarako itentzula zerbait, baina eskolak herriari itzulin behartziola. Denbora guztian da hartu eman filosofia hortan lanitia. Orduan, hau, esan duzu, otzotzian hasi ginen, gehiagik pentsatu gabe, eta guraso zoragarri batzu ditugu, eta grafikoki izugarri lagundu ziguten, marrazkilari bat bai kontratatu genula, eta berak intzeskigun eskatutako marrazkiak, eta hori jo zautzeste zuen antzako kostako herri bat da, eta 1900 lehenengo urtean, Kantauro itsasoko azken balea harrapatu zen hori jon, eta Euskal Herri guztiak ezagutzen ditu Benito Lertxundiren bertsuak, eta horregatik dakau balearen bidea. Balearen jolasa bere garaian, da oka jolas bat, baina kasiletan aurkitu ditzakezu herriko pertsona ezagunak, talde ezagunak eta leku ezagunak. Eta gero dauka liburuxka bat, eta hori ikasleek prestatu zuten, ikasi zuten herriari buruz, eta liburuxka hortan hori gana plasmatu zen. Eta gero, plazaratu genuen, herriko dendetan salgei jarri zen, eta txikipen argazkiak bidali zizkiguten, jolasian ateratzen zian pertsona eta taldiak. Eta 2023-2024 urtean, 22-23an, etorri zen, hau dana, ideatzen duen guraso bat, eta esan zian, Ainoa, ideatukiet. Eta esan zian, aztiazun dago bide bat, muskerraren bidea, eta holako zerbait behar dugu gure herrian. Baina, identifikatzen zituen gauza desberdinak bide honetan. Alde batetik antzan, etzeola holako ezer, tortzen dira maiatz inguruan eta ekaina bitartean Gipuzkoako eskola pila bat gure hondartzara, parke zoragarri bada holako, pasatzen dute egunan eta aldeiten dute horiotik ezer ezagutu gabe. Esatezun, horrela, eskola guzti horiek badakate zer ikaseia hori joi buruz, ez? Eta gero, kanpinan onduan gaude, urtetik urtera turista gehiago ditugu guk ere bai, eta turista guzti hauek etortzeia herrira, ez daki ezer hori jota, ez da bai joaz, ez? Eta badak hauze kontatua. Baina, anistasuna, beti aberastasun bizi izan du deun hontan, esan zian, baina hori aprobetxatu behar dugu. Eta orduan, esan zian, eskolako hizkuntzetan behar dugu. Eta orduan, abentura hortan sartu ginen. Orduan, barkatu. QR hortan sartzen bazeate, gero hemen liburuska batzuk, zea batzuk ebazkat, folleto batzuk, sartuko zeate, balearen bideko web horrira, gala gure eskolako zea, eta hor aurkituko dezue hau, eta aurkezten du pixka bat, hori, da, balearen bide hori, 1901 hori joan harrapatu zen, azken bale hori nola izango tezan, pixka bat kontatzen deu, azten da, Hortzaik auzuan, herrian punta batean, da bukatzen da hondartzan,
balea agertu zen lekutxo hortan, ez? Eta bide hortan goaz pixka bat kontatzen nola izango tezan harrapaketa hura, somos nijoa, ondo, bale. Eta gero bitartean aprobetxatzen dugu berria ezagutarazteko, bai? Irisgarria izaten saiatu ginean, gurpildun aulkian indaiteke. Bale, helburuak, pixka kontatu eskizuet, lehenokoak dira. Saiatu ginean LH batetik DBH laura arteko ikasleak implikatzen. Kointzituzun kurrikulum berria, atera berria zeon, ikasketa zerbitzuan formakuntza jaso genuen, proiektu komunitarioak ikasgai berri bat atera zan inorketzekila zertarako erabili, eta esan genuen guretzako, perfecto, ontarako. Orduan, jarri genuen, lehenengo maila eta bigarren mailakoak, revisatu zuten, benetan, irisgarria zela bidea. 3. eta 4. mailakoak, bidian ziar markatxo batzu daude, lurrian, espraiakin markatuta, nondik noa josegi behar dan eskaltzeko, horrela jonginan iten, bai? 21 eta 22ko jolasetik asko ikasi genuen, harri geneukan kronograma baten garrantzia, eta oain ontan bai, ez ginela iritsi jolasian, maiatzan 14an, egun seinalatuan aurkezpen nahi genuen. Eta poliki-poliki iritsi ginen. Sare lana, eskola barrukoa antolakuntza batzordea edo talde motorra, ezinbestekoa da ondo ateratzeko, hor zuzendaritzako kidea geunden, beatarrak edo berrikuntza arduradunak figura berri bat aterazan ere bai, zoragarri hauek ere horregote ontarako, guraso implikatu batzuk, alde batetikan idea zeukan ura, kurrikuluan lanketan ere egontzena, eta bestaldetikan komunikazio enpresa batean lan egiten zuna, eta horrek ere izugarrizko osagunaik genunin kartulinakin. Eta esan zigun, ez, itekotan txukun, eta orduan holaxe izan zen. Gero Oriloko udalak ere babesa eman zigun alderdi teknikotikan, bai? Euskara teknikariak, kultura teknikariak lagundu ziguten testuan txukunketan, euskara, historikoki ere rigori historikoa izan zezan, euskara jasuan ondo egon zedin, katalanare badaki teknikariak, hortan ere lagundu zigun, eta bulego teknikokoa gehiago lagundu ziguten, herrian banatuta daude plaka guzti hauek, orduan hori dana ere udaletxeko paretian dago plaka bat, hori gana albideratzen. Eta gero saretzea, Urola Kostako eskola publikoei ere gonbidatu genilean etortzea, eta beraiei gure ikasleek intzieten bisita gidatua. Hori lehen esan dizuetena, maiatzan 14an ingenun aurkezpena ofiziala, eta hori astearte bat edo zen, eta aurreko igandian eskola komunitatean estrenatu genuen bidea. Trikitilariakin, kale jiran junginan, eta hori, bafle handi batekin, junginan, geldiune bakoitzean, hizkuntza desberdinak jartzen, ez da ez ulertu, baina garrantzitsua zen, presentzia hori ematia, ez? Eta, ustet, eta gero bukaeran, dago galdetegi bat. Orduan, tarteka, bidea egiten duten horietako batzuk, galdetegi erantzute digute, eta jasotzen dugu erantzuna. Eta hori, Italia, Guadalajara, Turkia, Frantzitikan ere bai, Inglaterratik ere bai, leku desberdinetikan erantzuten digute, eta batzuk, inglesesko batek zuzendu zigun zatitxo bat. Karo, azkenean, ez dute profesionalakin, itzultzaileak izan geha, hizkuntzatan familiak saiatu ginen, ikasleak beraiek izatea hitzeiten zutenak audiotan, baina batzutan ezin zen, ikasle beraiek bigarren generazioak edo hirugarren generaziokoa dialako, ez dutelako beraien familiko hizkuntza menperatzen. Orduan, gurasoei eskatu genien orduan, eta horre ere bai, hartu zerrenda, ze garrantzitsua dan komunitatea ondo ezagutzia, zateko hizkuntza hau zeinekin dakagutia, honekin, jugun bere gana, zeinak konfiantza, honek, zu juntzaite, galdetu jozu, ez dakize konbentzitu, ez, nik testua bai, baina ahotsa jarri ez, bale, orduan, solako saretze lan handi bat izan zen, baina emaitza oso polita juntzen. Eta ja. Eskerrik asko, Ainhoa, oso proiektu polita eta interesgarria.